Zorionak iritsi da, beste garaipen bat, mazenan, sendo irabazi ez du. Mazen egiten nik uste juniorrak irten aurretik aurreratu hartzen dutela lasterketa eta horrekin jokatu, ez? Egi esan karrera honetan 30 kilometroa sartu zian juniorrak, eta orduan klabia zen hori baino lehentu egitea mugimenduak eta 8 eskapadatxo bat juniorrekin batea sartzeko eta pixka diferentzia egiteko eta gure karrera egiteko eta hola saiatu geha eta lehenengo kilometrotan saiatu geha eskapadak egiten da lehenengoan ez bain bada ustez bigarrengoan atea dela eta guztua eskapadakin. Hasiera gorra zen, baina gero amaiera are gogorragoa, oso igotzaientzat amaiera zen. Egi esan, hasieran eskapadan larri xamarri biligea tartia egin arte, baina gero ikusi dugunean tartia sobran indeula, ja pixkala zaitu ingea gure artean, eta ja ikusi dugunean jakerturatzen egin ala zubide eta ja pixkala zaitu da eta regulatzea, eta gero lehenengo zubidan daria jarri da tiraka, eta saiatu geha, bere erruberan jungea, eta gero azkenean mendiko puntuak hartzeko nesprintatuet pixkat, eta hartuta gero bera lasai hartu dut, eta asmoa zen azkenengo portuan hasieratik top peitia, baina sentsazioek etzian guzti zonenak, eta orduan azkenengo 2 kilometrotan eman dut, eta guztua egia esan hasieran daria jarraitu dut, baina gero ikusitenean ja deskolgatzen naizala, aurrea jarraitu dut, eta bera atzea bitu gabe, hasta la meta. Inkluso lortu duzu, jetxiran diferentzia mantentzea, bada berri ona? Egia esan, porque ni beraka goraka hobeto moldatzen naiz beraka baino, baina justo errepetxo bat zion berakuan, eta errepetxo hortan ikuste segundu batzuk gehiago hartitutela, fuerte iritsi naizelako errepetxoa, eta orduan ja meta lasai iritsi naiz. Zorionak. Eskerrik asko.